Kaixo, zer moz zaudete? Ondo, badakizuten gauden. Noski baietz, gure ikastetxean gaude. Koldo Mitxelena, herri ikastetxean. Baina, nondik dauzten Koldo Mitxelena? Ezagutzen alduzu, Etorri gurekin eta ikusiko duzue. Koldo Mitxelenen etxea bidean, Esmalteria plazan gelditu gara. Baina, zergatik gelditu gara Esmalteria plazan. Izan ere, plazaren izena Koldo Mitxelena plaza da. Naiz eta errenteriako esmalteria bezala ezagutu. Errenterian bizi naiz eta egin zaidazu bisita. Atoz gure kalera, baserritar legera, musika hoiek utzita. Bueno, begira, hau Koldo Mitxelenaren etxea da. Koldo Mitxelena 1915ko abuztuak 20an jaio zen etxe honetan. Eta zuek baino pixka bat handiagoa zenean oso gaixo egon zen. Eta egun asko ohean igaro zituen. Egun horietan asko irakurtzen hasi zen euskarazko liburu eta aldizkari asko, Zeruko Argia, adibidez. Irakurtzea eta euskara maitatzen hasi zen. Ondoren, bere ikasketekin jarraitu zuen, lan egin zuen, eta azkenean Euskaltzaindiak euskara batua sortzeko ardura jarri zion. Jon, badakigu zer da euskara batua? Bai, adibidez, Euskal Herriko herri eta lurralde ezberdinetan euskara modu ezberdinean hitz egiten da. Adibidez, hemen errenteria, ni errenterikoa naiz zuek bezala, eta errenterian, adibidez, jarriko paso bat urgelakin favorez, esango genuke. Baina nik etxarri esango nuke basoatutx izotzekin, mesedez. Eta euskara mota ezberdinak bildu ahal izateko, Koldo eta beste bere kide askok hitz egiteko modu desberdin batzuk hartu zituzten, eta horrela gaur egun ezagutzen dugun euskara batua sortu zuten. Eta horren badakizuten non gauden? Hori da, Zumardian gaude. Esan dugun bezala, Koldo Mitxelena oso garrantzitsua izan zen. Eta 2015an 100 urte bete ziren bere jaiotzetik. Beraz, Errenteriko udaletxeak bere omenez eskultura bat egitea erabaki zuen. Hori da, eskultura hau 2017an inauguratu zuen Errenteriako udalak, eta Ekaino Leizolak egindakoa da. Bertan, lehen ikusi dugun Mikel Azulo pasadizuaren forma berdina dauka. Eta, hau, Koldo Mitxelenak bere bizitzan zehar pasabide hori milaka aldiz pasazuela irudikatu nahi da. Horrez gain, horri baten forma dauka, eta hau Koldo Mitxelenaren bizitza horri testu inguratua pasatzelako da. Horrez gain, ikusten duzuen bezala, letrak hutsunak dira, ez dago idatzita. Hori eguzkiak pasatzean lurrean testua idazteko da. Esan dugun bezala, Koldo Mitxelenak eta lagun askok euskaren alde lan handia egin zuten. Eta horre esker, gaur egun guk ere euskaraz hitz egiteko aukera daukagu. Koldok bete esaten zuen euskaraz hitz egitea eta gure hizkuntza zaintzea denon ardura dela. Beraz, goazen denok elkarrekin euskara biltzen jarraitzera. Gora euskara!